Non, txikiz. Ostirala. Ze ondo. Begira, heldu gara. Juhu. 40 egunetzean sartuta. Zorionak, txapeldunak. Begira. 4 eta 0. 0 zenbakiak arrautza baten antza dauka, ezta? Eta 4 zenbakia ezagutzen dugu. Bueno, laguntzoak, gaur ekarri dizuet ipuin bat superpolita. Baina, ipuina kontatu eta gero, egin beharko duzue gauzatxo bat, bale? Begira zelako ipuin polita. Kezka muselak. Ze izangote da hori? Ikusiko dugu? Venga, prestatuko gara. Begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude, venga, bagoaz. Badakizue nola deitzen den mutiko hau? Ibai. Hala, horia, eta rosa. Dana kolore berdinarekin margotuta, ez da? Ui, kutxa txikitxo bat. Ui, behitu Ibai. Ibai beti dabil kezkatuta. Bai, gauza asko kezkatzen diote Ibairi. Gauean, iluntasunak kezkatzen dio, eta kapeluek ere. Zapatek ere kezkatu egiten dute Ibaik, eta hodeiek ere. Ibaik beldura asko dauzka. Euriari ere beldur dio, eta txori erraldoiei. Zelako kezkak, ez da? Aitatxok berarekin hitz egiten du. Ibai, egon zaitez lasai. Hori, zure imaginazioan bakarrik dago. Ez zaitez kezkatu. Amak ere lagundu nahi dio Ibairi. Ibai, ez zaitez kezkatu, laztana. Gu zurekin gaude laguntzeko, bale? Baina Ibaik jarraitzen du kezkatuta. Badakizue zer den gehien kezkatzen diona Ibairi? Beste baten etxean lo egitea. Eta egun batean amonaren etxera joan behar izan zen lo egitera. Eta Ibai oso kezkatuta zegoen. Orduan, amonaren gana joan zen. Amona oso kezkatuta nago. Lasai Ibai, esan zion amonak. Ezagutzen dituzu kezka muselak? Ez, hoiek zer dira? Panpin txiki batzuk dira. Eta oheratu baino lehen, zure kezkak kontatu behar dizkiezu. Eta gero, almohadazpian sartu eta lo egitera joan. Horrela, beraiek geratuko dira zure kezkekin, eta zu lasai geratuko zara, esan zion amonak. Ibaik horrela egin zuen, eta gau hartan primeran egin zuen lo. Etxera bueltatu zen amatxo eta aitatxorekin, eta egun horretan ere oso lasai egin zuen lo. Ez zeukan ezer buruan, eta kezkaren bat edo zeukanean, bere panpintxoi kontatzen zien. Baina egun batean berriz ere hasi zen kezkatzen. Ai ama, triste nago. Nik nire kezka muselei kontatzen dizkiet nire kezkak, baina orduan beraiek geratzen dira kezkatuta. Eta ez daukate beste kezka muselarik haiei kontatzeko. Orduan Ibairi gauza bat bururatu zitzaion. Gau osoan lan geratu zen, eta begira zer egin zuen. Kezka musel txikitxo bat
bere keskamusel guztientzat, beitu. Maiteren keskamusela elorri zen. Anek Marietari kontatzen zizkion bere kezkak. Pilarek Antxoni kontatzen zizkion bere kezkak. Horrela, keskamusel guztiek bazeukaten bere keskamusela eta haiei kontatzen zizkieten bere kezkak. Egun horretan, Ibai lasai geratu zen eta egun hortatik aurrera, keskamusel guztiek bazeukaten bere keskamusela. Eta hala bada, edo ez bada, zardadila kalabazan eta atera dadila zuen etxeetan. Gustatu zaizu ipuina? Niri beitu kezkatzen nau, maia gaixotzea, heldua delako, kezkatzen nau, ama eta aita, kalera ez irtetzea, helduak direlako ere, kezkatzen nau ere, zuek triste ikusten zaituzte danean, gauza asko kezkatzen naute. Eta badakizu zer egin dudan gaur, beitu. Nire keskamusela egin dut. Jarri diot soineko bat, beitu, loreduna. Egingo duzue zuen keskamusela? Begira zer behar duzuen. Makiltzo bat, rotulki bat, begitzoak eta ahoa margotzeko, bezotzoak, pela pipa batekin egin dut, baina beste gauza bat erabili dezakezue. Oial zatitzo bat, soinekoa edo frakak eta kamiseta bat egiteko, eta ilea egin diot artillearekin. Gaur gauean, oheratu baino lehen, nire keskamuselari, nire kezka guztia kontatuko dizkiot. Gero, almohada azpian sartuko dut eta lo egitera joango naiz lasai, nire kezka berak gordeko didalako. Bueno, laguntzoak, espero dut zuek ere zuen keskamusela egitea. Badakizue nun hasi ziren keskamuselak? Guatemalan hasi ziren. Eta Guatemalan bizi diren ume guztiak primeran egiten dutelo. Oheratu baino lehen, haien keskamuselei, kezka kontatzen dizkietelako. Guatemala dago super urrun, orain ezin gara joan, zei badakizue gazkinak eta ezin ditugula hartu. Baina igual egunen batean, joan gaitezke ikustera. Bueno, laguntzoak, nire keskamuselak eta nik musu erraldoi bat bidaltzen dizuegu, egun zoragarria pasa, eta oso ondo pasa, eta gogoratu, zaitezte kezkatu, eta kezkatzen bazarete, keskamuselari kontatu, bale? Agur!